Kaixo guztioi eta ongi etorri bideo berri honetara. Ziurrenik ezagutuko nauzue ja, ni Julen naiz, Bilbao Gazteko youtuberra gaur arte, eta, bueno, agur esatera nator guztioi, eskerrik asko jarraitu izanagatik. Ezagutzen ez nuen hainbat planen berri izan dut denboraldi honetan, Bilbao Gazteri esker noski, eta pospozik aritu naiz hilabetero Bilboko Udalak gazteontzat prestatzen dituen planen berri zuegi emanez. Besterik gabe, agur eta eskerrik asko guztioi, hurrengora arte!